Ba, esnatu geha, gozaldu dugu, eta batean etorri da municipalak, zipaioak, lau bost furgona ebai, eta hasi da guztia txikitzen, hartzen, baimenik gabe, eta kami baten jartzen, eta hori, daude jendearen objektu pertsonalak. Eta, azte buru, harik eta indartxoena izan dadin antolatzea, bai? Jende guztian artean, pentsatu dugu leku simboliko bat denak etortzeko eta bizualidadea emateko honi. Eta iritsi gehanean, galdera zan ea hemen gehatuko ginean edo zer ingo genuen. Orduan, abokatuak esan digu, hemen dikan bota nahi bai gaituzte, zuzenean alkateak esan barko dula, beak sinatu barko dula eta beak esan barko dula bagoa zela, orduan, erabaki dugu hemen gehatzea atxaldeko seiterri agarte, mobilizazioa egin seiterritan eta asamblea egitea Gipuzkoa plazan berriz. Prestatu azoen itzaldiak eta hemen egingo ditugu lauetan eta bostetan bi itzaldiak. Edo mantentzen die? Ba, bai marka obiatu.